Eraman Lafuenteek. Jendearen artean zurrumurrua. Endikak ikutu ote duen edo. Ez zaio hori ditu epailari. Eta orain Iker Foronda izan da. Saskian sartzerik izan ez duena. Eta berriro ere Gerriko eta Elastiko gorriz ari diren Lafuente eta Endika gazteak dira. Markagailuan tantu bakar baten aldearekin aurretik ditugunak. Bost eta lau. Pasa egin du lehen ahalegin horretan Lafuenteek. Atera du berriro ere. Forondak ezin hartu. Atzera. Orain arte oso seguru jogatzen ari den Endikak. Hortxe duzue, 12. kuadroan. Berriro ere pilota atzeratu eta baztertuz. Errebotea oraingoan berriz Lafuenterentzat. Duzu xamar gelditu zaio, ondo eraman ahal izan du eta gaiztoa jarri. Hori ere eraman Hernaezek. Berarentzat dira berriro ere lanak. Oso seguru hormari itxatxirik jarretako pilota eramateko. Hor da Foronda berriro ere. Azpi-azpitik. Gerriak sartuz. Laurak ari dira saiatzen pilota jartzen eta azkenean erabat bikain jarri duena Aitor Hernaez izan da. Eta ondo jartzearen ondorio markagailuan berriro ere berdinketa dugula. Bosna eta okerrez banaiz arazo txikiren bat bai. Aitor Hernaezen saskiak hori dela eta Foronda eta Hernaez bera aldakletarako bidean jarri dira. Eta markagailuak orain arte erakutsitakoa. Partidua zer gertatzen ari den, finala zer gertatzen ari den, uraxe. Bosnako berdinketa markagailuak erakusten duena eta orain arte lau berdinketa izan dira. Endika Gomez iruditen duzuen atzelaria eta Iker Foronda sakea egin duena. Endika berak erantzun diezaion. Hortxe dira, bi protagonistak berriro ere. Aurrelari urdina eta atzelari gorria. Lafuente pilota gaiztoa, edarki eraman du. Atzeko zulotik, 13. kuadrotik erantzun behar izan dio Hernaezek eta azkenean tantoa lortu. Eta beraz, 6 eta 5. Hortxe duzue errepikaturik, atzeko zulotik bizkarra ia errebotean zuela Hernaezek eramandako pilota eta azkenean bereientza tantoa. Foronda pilota erraz ateratzen da honen saskitik, erraz eta bizi. Hortxe berriro ere errebote gaiztoa eramandu Hernaezek, aukerakoa du Lafuenteek, zer egin behar du, pilota jetxi, eraman aldi izan du Aitor Hernaezek. Pilota hori kanpora, pilota kanpora joan zaio. Zuzen, iruditan duzuen gizonari. Eta beraz, partiduan estreinekoz, bitanturen aldea Foronda eta Hernaezen alde. Lehen izan dute alde hori, Lafuentek eta Endikak 3-1 baina urdinentzat hauxe lehen da biziko aukera. Eta berriro ere sakean bikain Iker Foronda. Oso partidu serio jokatzen ari dira lau pilotariak.
Hortxe Foronda berriro ere. Pilota gaiztoa sartu du. Errebote luzea La Fuenterentzat. Formabikoa kanpora. Nabari Xamar kanpora. Ez dakigu. Ez ote duen pilotak. Berak uste baino gehiago irten. Eta era behartuan sartu behar izan du. Hortxe, motz zamar gehiago gelditu zaio eta azkenean postura aldatu behar izan du. Eta horrelakoetan badakizu ez gertatzen den. Gehienetan tantoa galdu egiten dela. 8 eta 5. Pasa. Osta, baina pasa izan da. Eta beraz, beste aukera bat izango du Iker Forondak. Duten aldea. Azteko balio dezakeen. Tantoari hasiera emateko. Atera du berriro ere. Hau ere lazake luzea baina barruan da. Hortxe Foronda bera. 7. kuadrotik. Azpitik ederki. Hernaezek. Eta guztu izan da borron eta hori kanpora. Nabarmen kanpora. Aurreko pilota ere nahiko zalantzakoa bazen. Baina zalantza izpirik ez zuena azkenengo hau izan da. Garbi joan zaiolako pilota gora. Iker Forondari hortxe duzue. Pilotak gora eta zabalera egin du. 6 eta 8. Gorka La Fuente da, sakearen jabe. Atera du. Antxe da Iker, nahi duen egiteko modukoa du. Zabalean ederki, dotorea. Ze tantu polita lortu duen Forondak. Ikusi duzue, behin aurre xamarren harrapatu duenean. Pilota nola gurutzatu duen, errebezez. Eta gainera zea biadura eman dion. 4. kuadro paretik. Bila labizi. Tantoaren bila joan da Gasteizko aurrelaria eta oso tantu polita lortu du. Partiduan, gure uste apalean behintzat, orain arte, ikusi ahal izan dugun tanturik ikusgarriena. 9 eta 6. Goigoian jarri pilota Hernaezek. Hortxe berriro ere Hernaez. Errebote gaiztoa La Fuenterentzat. Eta bizitu da bai pilota. Alde derra dago. Lenda biziko tantuetatik onera. Orain ikusten duzuen bezala aski errez lortzen dute pilotariek atzeko formara iristea. Berriro ere jarretako pilota. Ondo, 12. kuadroan. Endika. Errebotea. Garbia. Forondarentzat. Eta huts. Eskuinez, itxuraz. Inongo arazorik ez zuen pilota huts egin du Aitor Hernaezek. Dena den, zuek ere badakizue, guk bezala, 11 aldiz entzun izan diegulako Javi Arkarazo eta gaiontzeko gure komentario kideei. Askotan, kantxa barruan, hemen kanpotik ikusten ez diren gauzak gertatzen direla, pilotak gauza arraro asko egiten duela barrukalde horretan, eta agian hortik ulertu behar Aitor Hernaezek pilota hura eraman ez izana. 10 eta 7. Hortxe duzu azken tanto errepikaturik. Erreboterako utzi du Endikak, baina gero errebote bera gaiztoa gertatu zaio, eraman ezina. Eta beraz, 3 tanturen aldea berriro ere. 8 eta 5 bezalaxe,
9 eta 6koan, eta orain 10 eta 7koan. 3 tantu aldeen alde hori. Foronda. Hauzart joaten da pilotaren bila. Bai, gaiztoa jarri ere. Hori era batera eman ezina da. Baina ezin esango dugu Endikaren utxa izan denik. Zeuek ere ikus dezakezuenez, era bat pilota gaiztoa jarri diolako Iker Forondak. Eta edozein mailatako pilotariarentzat ere ia eraman ezina. 11 eta 7. Endika, pilota goian. Goiko txapan jarri du. Eta beraz 12 eta 7. Eta badirudi usteak bazutela arrazoia. Hau da, Foronda eta Ernaez nabarmenez, baina favorito jotzen zuten haiek. Arrazoi parte bat behintzat bazutela, haien usteak oinarriatuak zirela. Orain arte behintzat, hobetoxo ari direlako Foronda eta Ernaez, naiz eta markagailuan lautanturen aldea besterik ez dagoen. Eta zesta punta partidutan lautanturen aldea. Sarri ez da erabakigarria izaten. 8 eta 12. Erne ibili beharko du orain Gorka Lafuentek. Sakean, lehen oso tanto bolitza zartu diolako Foronda, hortxe da Foronda berriro ere, oraingoan atzera jokatzea erabaki du. Ondo jarrita zegoen Lafuente, bera jarri du pilota gaiztoa. Hortxe berriro ere, Ernaez. Atzelarien arteko borroka dugu. Ernaez eta Endika. Zetxi. Ormabiko egiten zaiatu eta pilota txapara. Pilota zuzenean txapara joan zaio Gorka Lafuenteri. Aukera bikaina zuen. Markagailuak dioena zertxo bait gehiago estutzeko, baina pilota txapara joan zaio. Etzenez, intentzio txarra. Hortxe zabaldik ederki jetxin du, indartxu. Baina txapan zegoen, geldi. Eta beraz, 13 eta 8. Barruan da. Foronda. Bien artera, eta ikutu egin du. Bai, aurrelariak ikutu egin du, Gorka Lafuentek. Eta agintzen ari dira Foronda eta Ernaez. Aurrelariak bizitasun handia jartzen du jokoan. Eta atzelaria seguru ari da. Asko jokatu beharko dute Lafuentek eta Endikak hauei 11. nazioarteko torneo hau kentzeko. Bereiek behintzat horrela jarraitzen badute. Foronda, hotel azterrean. Pilota gaiztoa eraman du. Gaiztoa jarri. Ernaez. Hau ere ondo jarretako pilota errebotea Lafuentek eraman. Hortxe da Foronda, zer egin behar du. Oso altua. Eta Ormabikoa. Aurrelarien arteko borroka eta azkenean tantoa urdin. Birritan izan du aukera iruditan duzuen gizonak tantoa amaitzeko. Lehen da bizikoan eskura eman dio pilota Iker Forondari. Eta bigarrengoan atera egintzaio. Hortxe duzue, ez du gaizki jokatu lehen da biziko horretan. Gero Ormabikoa egin dio, pilota gehiagi zabaldu gabe Forondak. Eta aukerakoa. Pilota garbia naiz eta horrelakoetan beti zailtasunik izaten den. Utxe egin du Gorka Lafuentek. 15 eta 8. Eta azken partziala 6 eta batekoa. 7 eta 9 hurbilaldia izan dute Lafuentek eta Endikak. Eta beraz, azken partziala 6 eta batekoa.
Huts. 16-8. 16-8. Partidu azeran berdindurik izan da bai jokoa eta bai markagailua. Ez zegoen asmatzerik nondik nora josazakeen partiduak, baina azken bolada honetan eta partidu erdira, lan erdietara hurbiltzen ari gara, asko hobeto ari dira Foronda eta Ernaez. Eta hori markagailun isla daututa dago. 16-8. 7-bateko partziala eta pasa Iker Forondaren sakea. Gogoratu, Konpa, Asier, Irastorza eta Garzia eta Irastorza. Eta maila honetako pilotariak izan direla, txapelketa irabazi dutenak eta finala jokatu dutenen artean Alberdi eta Enbil Zumaiarrak aipatu behar. Beraz, izena handia duten pilotariak izan dira txapelketa honetan eta bai finalak jokatu ere. Eta beraz, arreta handiz jarraitu behar pilotari gazteon jokoa urruti baino lehen goi mailan egon daitezkelako. Oso partidu polita jokatzen ari dira. Eta gogoratu, 19-20 urte buelta horretako protagonistak ditugula partidu honetan. Eta oraindik badutela bai denborarik izan ditzaketen akats txiki horiek zuzentzeko. Sasoia eta gogoa hortik sobera dabiltza. Forondak egindakoak 5, galdutakoak 6. Orain artekoan. Eta pilota aldaketa dugu. Pilota erabat bizituta zegoen eta itxuraz La Fuente eta Endikaren gustokoa ez. Ez da pasarik. Honek beste zarata bat du. Agian Gasteiz inguru honetan, Euskal Herri osoan bezala, gaur arratsaldean hotz delako. Eta pilota artean bere onera etorri gabe ongo delako. Momentuz asko zen motelagoa, baina badu bizitzeko itxurarik. Ormabikoa erantzuna oso ondo. Forondak orain pilotak gauza arraro egin du frontizean, ez da harritzekoa pilota berria izanik. Eta atera egintzaio Saskibarrotik Endikari ematen zuen era bat erraz sartu zuela, baina pilota azken unean atera egintzaio eta aurretik hortxe ikusi berri duzue. Pilotak ze gauza arraro egin duen frontizean ateratzean. Era bat aldatu behar izan du bere postura Ernaezek. Eta 17 eta 9. Orain arte, La Fuentek eta Forondak 58 pilotakada jo dituzte. Endikak 37, Ernaezek 45, eta horiek danak batera baturik 178 egiten dituzte. Orain arte final honetan jo direnak. Ernaezek atzera, handik erantzun dio Endikak. Eskatu egin dio Forondak bere atzelariari. Eta nola aldatzen den jokoa. Pilota batekin jokatu ala bestearekin jokatu. Atzetik eraman Ernaezek. 18 lortzeko. Eta horretan ari dira hobeto asmatzen Foronda eta Ernaez. Tantoa gutxiago galtzen dute. Eta gainera ematen du pilota hau erabat egokia dela Foronda eta Ernaezentzat. Oso gustura ari dira kantxan lekua galdu gabe. Eta gainera ia tanto guztietan beraiek ari dira egintzen. Itxuraz neurri hartu diote pilotalekuari, pilotari eta partidu berari. Eta momentuz nagusitzen ari dira. Eta bikoiztu egin dituzte
La Fuente eta Endika, 18 eta 9, eta pilota hori gora. Bai, zuek ez duzue hor ikusterik izan, baina pilota goiko argiak babesten dituen sarera joan da, eta beraz orain arteko alderik haundiena 10 tanturen aldia. 19 eta 9 orain Zabalera atera du intentzio handiz Forondak, baina egokiak ordainetan horixe izaten da, arrisku horixe egoten da. Zabalera atera ezkero bere intentzioa seguruenik pilota bizi xamar dagoela kontutan izanik, 7. kuadroko arrastora hurbildu eta errebotea bilatzea izanen zen, baina Zabaldean pilota hartu duenez Endikak Ormabikoa jotzeko egokia zuen, eta hala egin du, horrela 10. tantoa lortuz, 10 eta 19. Hortxe duzue, azken tantuaren protagonista nagusia, Endika Gomez. Foronda. Berriro ere Foronda, eta atera egin zaio. Pilota erraza etzen, korrika joan behar izan duelako. Eta ez du eramaterik izan, 11. La Fuente eta Endikaren zat, eta oraintxe behar dituzte tantoak. Gerriko gorrezari direnek, tantoekin batera, partidu honi buelta emateko indarra ere behar dutelako. Errebotea, La Fuente Graman, hortxe da Foronda, txapara. Eta zelako amorrua harrapatu duen. Eta azken 3 tantoak izan dira gorri, beraz 10 tanturen alde hartatik 19 eta 9, 12 eta 19ra pasatu gara. Eta zintzurra bustitzera etorriak dira La Fuente eta Endika, elkarri animoak emanez, hor dituzuenak berriz Foronda eta Hernaez, hauek ere elkarrekin berriketan itxuraz lasai. Partidua egoki doa beraientzat, badute beraz lasai egoteko motiborik, 7 tanturen aldea ere garrantzitsua da, baina Erne, La Fuentek eta Endikak gustuko pilotarekin lan handiak eman diezketelako. Foronda. Atzetik eraman Endikak. Foronda berriro ere. Pilota jetxi. Arazorik gabe. La Fuentek erantzun. Baztertu. Ondo. Hernaez ere. Orain ez dute Forondak eta Hernaezek tantoa menpean hartzeko hainbesteko aukerarik. Eta askoz ere gustorago ikusten dira La Fuente eta Endika pilota honekin. Ez. Zaman renditu zaio Gorka La Fuenteri. Eta beraz 20 eta 12. Hortxe duzue, bere atzelariak nola iragarri dion, nola adierazi dion, pilota motz zamar geldituko zitzaiola, baina hor denbora gutxi izaten da buruan dabilen hori aldatzeko, eta ez du eramaterik izan. La Fuentek 20 eta 12. Iker Foronda sakearen jabe. Atera du. Hain bizia dagoen pilotarekin, nahiko lan izango da. 4 eta 7 artean sartzen ere.
Lenda bizikoa pasa. Bigarna berriz Motz. Elkarri begira gelditu dira epaile lanetan ari direnak, baina nabarmena izan da arrastoz aurretik izan dela, oso nabarmena. Eta agian pasa bikoitza egitearen beldurrak bultzatu du Iker Foronda zakea Motzantzera egitera. Naiz eta berak nahi baino motzago jakina atera zaion. 14-20. Aspaldiko partez, 6 tanturen aldea besterik ez markagailuan. Eta hauxe, behar dute Lafuentek eta Endikak. Partidua berriro ere berdintzera eramateko. Hau gaiztoa da. Errebotea ondo eraman duala ere Endikak. Barruan utzi eta tantoa lortu Iker Forondak. Edozer gauza egiteko aukera zuen. Errebote gaiztoa eraman eta gero pilota garbia gelditu zaiolako aurrekalde hartan. Nahiko lan bazuen Endikak ura eramaten. Eta begira, behin sartu duenean, nahi zuen egiteko modukoa zuen. Aurrean ustea erabaki du, altuska atera zaio, altuxa marra. Baina efektuaren ondorioz pilota baztertuz joan da, eta heldu den arren Lafuentek ez du saskian sartzerik izan, eta beraz 21-14 da Olabe pilotalekuko markagailuak erakusten duena 11. nazioarteko torneoaren final honetan. Asa nahiko lan badu Forondak, nahiko lan baduenez azken irusakeak, 2 pasa eta bat Motz egin du. Oraingoan asmatzen duen. Badua berriro ere. Oraingoan barruan. Eta erantzuna Endikarena. Zelako erantzuna gainera. Pilota atzeatzean jarriz. 15-21. Eta ematen du partidua berriro ere pixkat aldatu egin zaigula. Markagailua aldatu den bezala. 10 tanturen aldetik 6 tanturen aldera pasatu gara. Hortxe da berriro ere Aitor Hernáez. Aiderik ezin kendu Lafuenteri. Lafuentek atzera ikutu egin du, bai. Errebotea egiten saiatu da Foronda, baina eraman izan baldu ere alperrik zatekeen. Alperrik izango zen. Aurretik bere atzelariak ikutu egin duelako. 16-21. Hernáez. Zabaldu egin zaio pilota gaiztoa. Eta tantoa. Zortearen laguntzaz lorturikoa, ez da zalantza handirik. Garbi ikusi da pilota ez dela berak nahi bezala atera. Agian nahi bezala bai, baina uste bezala ez. Hortxe duzu, eskerrorma ikutu du. Eta eskerrorma ikutu dunean Zabala alderako bidea hartu. Eta eramaterik ez. Ez Forondak eta ez da Hernáezek ere. Hortxe Hernáez. Gora, ez, barruan izan da justu. Epaileak ere bere raketatxori altxatzeko keinu egin du. Baina pilota justu izan bada ere barruan izan da. Ikus dezagun errebote hori, Txapapera. 22 eta 17. Azkenean pilota Txapapera joan zaio Endikari, baina tantu gogorra jokatu eta gero. Hortxe duzue. Azken errebote hori
Eta pilotak beherantzako bidea hartu du. 22 eta 7. Eta 8 eta 2ko partziala lortua zuten La Fuentek eta Endikak. 10 tanturen aldea Laura ekarria. Baina orain 22 eta 17 da markagailuak erakusten duena. 22 eta 17 da partidua. Badoa berriro ere Iker Foronda. Berarentzat, 9. kuadroan errestoa. Pilota gurutzatu eskerron maikutu du, berriro lasai eta ondo Iker Foronda. Zabalen egin nahi izan du tantoa, ezusten harrapatuz La Fuente, asmatu ez, gero berarentzat lanak eta pilota txapapera. Ez du asmatu ematean, tanto politia egin nahi izan du iruditen duzuen gizonak. Hortxe duzue, errepikapena. Etzen Ernaez Foronda baizik. Eta bere burua saldu du. Eta hemen ere profesionaletan bezala opariak egiten dituenak, gero lan handiak izaten ditu partidu amaierara heltzeko. Atzera berriro ere La Fuentek, ez du pasatzerik izan ala ere Foronda. Horra berriro ere 12. kuadrotik nola eraman duen Ernaezek. Oso joko politia ikusten ari gara. Etorkizuneko lau pilotari aurrean ditugula. Eta hortxe Iker kanpora. Okerrez banaiz bintzat kanpora joan zaio pilota garbi hori. Hormabikoa zabalegi atera zaio. Tantu bikainazkoak lortu eta gero eman behar horrelakoak erraz bukatu behar dituztela, baina arrastoaren ondoan jarri nahi izan du pilota eta kanpora joan zaio. Eta hortzi duzu errepikaturik. Azkenengo hau. Garbi, egurrera. Errematea. Eta 22 eta 19. Irutanturen aldea azkenean. Eta 10 eta 7 izango zen azkenengo aldiz Irutanturen aldea. Gogoratu hasieran La Fuente eta Endika bera hasi direla aurretik 3 eta 1. Gero berdinketa ugari izan dugu. Forondak eta Ernaezek egin dute aurrera. Lehendabizi 8 eta 5, gero 9 eta 6. Gero 12 eta 7. 16 eta 8. 10 tanturen aldeari izan dute, baina pixkanaka partiduari buelta ematen ari dira La Fuente eta Endika, naiz eta oraindik aldea Foronda eta Ernaezena den. Ernaez berriro ere. Eta ez du behar bezala gurutzatu. Orain gaiztoa eraman. Gaiztoa jarri. Baina neurri hartu dio partiduari Endikak ere. Eta orain benetan lan txarra ematen du hori tanto azartzea. Horretxen bila berriro ere Iker Foronda. Atzelarien arteko borroka dugu. Biek pilota goian jarri nahi. Ez da biltza goiko txapatik urruti ere. Ernaez. Motz. Eraman justu La Fuentek eta berriro ere aukerakoa du Forondak. Zer egin behar du. Pilota ondo gurutzatu, gaiztoa jarri. Tanto usaia du honek. Alaxe gertatu da. Beinan jarri duenean.
etzen zaila asmatzen, erantzunik gabekoa izango zela. Eta 23 eta 19. Hortxe duzue, errepikaturik azken tantu politi hau. Eta hortxe duzue, kantxa barruan gelditu den protagonista bakarra. Lagunak noiz aterako zai. Baina hauek ere badute atsedenaldi hartzeko motiborik, izan ere partidu oso gogorra jokatzen ari dira. Hortxe ikusi dituzue aurrelarien datoak, atzelarien artean berriz Endikak 2 egin ditu eta 9 galdu, Ernaezek 1 egin eta 4 galdu. Eta markagailuan 23 eta 19. Atsedenaldi haundirik hartu gabe berriro ere partidua martxan jartzeko moduan da Iker Foronda. Atera du, oso ondo gurutzatu. Eta errebotea izan eta gero belaun inguru horretan jodu pilotak Aitor Ernaez, baina seguruenik pilotakadak baino min gehiago egingo zion tanto agaltzeak. Hortxe duzu, nola joduen belaun atzekalde horretan. 20 eta 23. Batzuk aldeari eutsi nahi, besteak Uraxe jan nahi, eta pilota goitu Kontxoira Afuenteri. Eta beraz, momentuz, helburuari eutsi diotenak Foronda eta Ernaez, berriro ere Lautanturen aldea dutelako. Eta zenbat partidutan ikusten den honakoa. Aldea jaten, baina berdintzerik ez partidua. Eta partidua bukatu. 24 eta 20. Pasa, lehendabiziko sakea alegina Iker Forondak. Ikus dezagun bigarrengo hau. Atera du, ondo gurutzaturik. Eta txapara berriro ere. Imana balu bezalaxe, pilota txapara joan zaio Endika Gomezi. 25 ondorioz, Foronda eta Ernaez entzat, izan dute bolada ilun xamarra, izan dute tanto balortzeko arazo handiak izan dituzten bolada, baina berriro ere bostanturen aldea dute, eta kontuan hartu 10 tanturen faltan direla. Ondo atzeko kuadrotik orain, atzeko kuadrotatik Ernaezek. Badoa, tantoaren bila lortu gabe Iker Foronda, orain lanak berarentzat. Ezin buruz gen pasatu atzelaria, askoz ere indartsuago Lafuente. Eta hau lan txarrak dira, ondo betetakoak, Badoa, baina uzi egin behar pasatzen Forondak. Ernaezek atzera oso ondo, hanketan jarren nahi izan dio pilota bere arerioari. Errebotea eraman Endika berriro ere. Ez, oraingoan eskura eman dio arerioari. Eta bi atzelariak dira, nor baino nor momentu honetan ari direnak. Gustu eraman ahal izan du Endikak. Aterako otezitzaion ere ematen zuen, baina barruan izan da. Hau are eta gaiztoagoa. Eta eramaterik ez. Lehen bizio oso ondo jarri duelako. Bigarren motz zamarra atera delako. Eta hirugarren Endikak laprazte edo irrist egin duelako pilotaren bila zijoanean.
ikusteko aukerarik badugun. Hortxe, motz gelditu zaio, ez dut uste inola ere eramango zuenik, baina bere ahalegina erabat mugatua geratu da. Irrist egin duelako, 26 eta 20. Lan ikaragarriak eginda, lortu dute Lafuentek eta Endikak aldea irutantura ekartzea. Eta hortxe dituzue, Iker Foronda eta Aitor Hernaezen alde bere oiua zabaltzen ari diren pilota zaleak. Hauek bere lana ondo ikasita daukate, ikusten duzuen bezala tantoa bizirik dela isilik egoten dira, eta gero atxeden aldietan zarata atera. Beraz, pilotarien lanari trabarik egin gabe. Eta pasa berriro ere Iker Forondaren sake hori. Ikus dezagun bigarren ahalegina. Atera du. Hori barruan da. Endika indartsu. Ormabikoa eraman. Pilota gaizto askoa Gorka Lafuentek. Eta azkenean bere jintzen tanto. Zerbait arraroa gertatu da hor Foronda eta Hernaezen artean. Forondak azken unean utzi dio Hernandezi, eta Hernandezek ez du eramaterik izan, baina aurretik ase pilota eraman duen Gorka Lafuentek. Benetan gaiztoa izan da. Eta gero hor ikusiko duzue nola keinua egiten duen Iker Forondak azken unean Aitor Hernaezi usteko. Gainera horrelakoetan eskor horma ikutzen duenean pilotak beherantz egiteko joera izaten du. Bata dela, bestea dela. Tantoa behintzat gorri. Eta berriro ere pilota gaiztoa eramaten ahal egin du da Endika, baita lortu ere. Eta hortxe duzu Aitor Hernaez. Aurreko tantoa ahaztu eta 27. bila. Pilota jarri oso ondo gainera Iker Forondak. Ez da hori agian beste tantu batzuk bezain ikusgarria, baina pilota zaleok ondo baino hobeto dakizue ze meritu izaten duen horrelako tantoa egiteak. Pilota jartzen asmatzea benetan lantxarra da, eta ez batarentzat, ez bestearentzat oso ondo asmatu du Forondak. 27. hori lortzeko. 21 dira Lafuente eta Endika. Barruan. Eskuinez. Oso ondo. Hernaez. Eskatu egin dio bere aurrelariari. Berriro pilota jarri botela azterren eramateri gestu izan. Hori nahi bazuen ere Lafuentek. Eta etengabe berreketen ari dira Foronda eta Hernaez. Elkarri pilota eskatuz, hartzeko esanez, edo animoak emateko. Lafuente, aukerakoa du. Pilota jetxi oso ondo. Eta eramaterik ez. Hernaezek, beraz, 22 eta 27. Hortxe duzue. Hain tanto gustagarria berriz ere ikusteko aukera. Gehiago aterako ote zen pentsatu du Hernaezek. Pilotak barrurantz egin du. Eta oso urruti gelditu zaio. Hauek ere ari dira zerbait pentsatzen. Eta Gorka Lafuente izango da partidua berriro ere martxan jarriko duena. Hortxe duzue Gasteizko aurrelaria.
11. Arrastoan botegin atera. Eta oraingoan foronda bera izan da. Pilota saskian sartzen asmatu ez duena. Eta beraz 23 eta 27. Zakez 2 lortu ditu orain arte. Lafuentek hortxe duzu berriro ere. Oraingoan bote arraro xamarra egin dio. Ondo asmatu dala ere aireak entzen bere arerioari. Barruan hori ere. Justu baina barruan. Orain jetxi duena Iker Foronda izan da. Eta profesional mailan ere jokalde horrek min egiten du eta zer esanik ez. Afisionatu maila honetan. Indarrez eta ondo jetxi ezkero ezker maikututakoan beti izaten du. Eramateko zailtasuna. Eta horrela lortu du 28. Forondak 28 eta 23. Ernaez. Ondo berriro ere. Laugarren, 7. kuadrotik atzera. Lafuentek. Ez. Korrika. Juan eta Saskia zartu nahi izan du. Endikak. Baina ez du bere helburua lortu. Hortxe duzue. Aurrek aldera egitea erabaki du. Saltotxo eginez. Saiatu da eramaten, baina sartzerik ez eta 29 eta 23. Errebote gaiztoa. Ondo eraman duena Ernaezek. Horra berriro ere. Txapa gainean. Eta hori ez dago eramaterik. Txistu ikaragarri hartu duelako Lafuenteren erremate horrek. 24 eta 29. Aurreko errebotean. Zalantza izan du. Ernaezek. Eta gero pilota garbi utzi dio Lafuenteri. Honek tantoa amaitu dezan. 24 eta 29. Sakea Gorka Lafuenteren eskutan da. Atera du. Atzera indartsu. Erantzuna Iker Forondak. Horra berriro ere. Atzelariari utzi. Oso ondo jetxi du orain. Ernaezek. Gora. Goiko txuria ikutu du bai. Goiko txuria ikutu du justu. Ez dakit zuek garbi ikusterik izan duzuen zuen etxeetatik, baina pilota gora joan da. Eta beraz 30 eta 24. Hortxe duzu errepikapena. Hortxe zuei pilota iskutatzen zaizuen. Une horretan ikutu du goiko txurian. Eta beraz 30 eta 24. Partidu 35. Jokoan da 11. nazioarteko torneoa. Etorkizunean pilotari handiak izan daitezkeen hauek ikusteko aukera dugu orain honetan. Eta benetan oso partido politia borrokatua eta gogorra jokatzen ari dira. Atzera hau gaiztuagoa izanen da. Benetan eraman ezina eta oso detaile politiak erakusten ari da Iker Foronda. Aurrelari tantu egilea da hau. Eta gainera bere bizkarra zaintzen oso lan bikaina egiten ari da Aitor Ernaez. Serio, pilota gutxik alduz. Partidua alde izan dutenean lanean jarraituz eta pilota aldaketarekin batera hurbilaldia izan dutenean Lafuentek eta Endikak ere lanean jarraituz eta etxigabe gainera. Hirutanturen aldera etorri dira Lafuente eta Endika, baina berriro ere partidua era bat alde jarri zaie, finala era bat alde jarri zaie.
Iker Foronda eta hain pilota gaiztoa eraman duen Aitor Hernaezi. Orain ikusi egin behar zer erabaki duten epaileek. Tantu arraroa izan delako. Markagailuan 32 eta 24 dio. Oraintxe ordu bete partidua hasi denetik, baina okerra zuzenduz 25garrena eman diete Lafuente eta Endikari, eta ondorioz bat kendu Foronda eta Hernaezi. 25 eta 31 da partidua momentu honetan. Sakea Lafuenterentzat, tanto egiteko aukera Iker Foronda, honek atzera ase pilota sartu duen Endikak, oso pilota gaiztoa, hau ere alagotxea da, ondo Lafuente, eta bere maila erakusten ari dira, finalean zergaitik dauden erakusten ari dira lau pilotariak. Naiz eta orain Lafuenteri txapapera joan zaion 32garrena Foronda eta Hernaezentzat. Oso tantu polita jogatu dute azkenengo hau, eta hortxe saiatu da Lafuente bere 26garrena lortzen, baina erdietxi gabe 32 eta 25. Partidua zera pasata lortu dute Aldea, Forondak eta Hernaezek, eta aldeari utzi egin diote. Orain bai, orain txapa gainean, eta orain tanto ederki lortu du Lafuenteek, arriskatu beharra dauka. Partiduari buelta eman nahi badio, eta ematen du azken tantu hauetan Ilalabizi jokatuko duela, eta tantoa aurrek aldean egiten saiatuko dela. Horrek berarekin duen arrisku eta guzti, 26 eta 32. Ea zer eskaintzen digun final honen azken txampak. Ondo sakean Gorka Lafuente, berea da aukera, berriro ere txapa gainean, ederki erantzun dio oraingoan Iker Forondak, atzeratu, gaiztoa jarri, ondo Endika ere, pilota oso gaiztoak eraman ditu gorko partidu honetan. Pilota hori gora joan daiteke, eta alaxe joan da atzeko hormaren gainean dagoen gainkaldera joan zaio pilota Iker Forondari. 27 eta 32. Eta hortxe duzue, ernegatuta Gasteizko aurrelaria. Saskia bere tokian jarri, eskuari lasaiune hori ematea komenigarri izatean da noizean behin. Eta bostanturen aldea da, berriro ere markagailuak erakusten duena, eta partidu guztian zehar bezalaxe, urdinek segi eta segi, aldeari eutxi eta eutxi ari dira, eta Lafuente eta Endika zelan gogorra hauena, bostanturen aldea, laurena, irurena ere bai, baina ezin inoiz markagailuan harrapatu gaur arerio dituzten Foronda eta Hernaez, eta orain txeneiko dute, azkenengo txamponetan, atera du. Eta baita pasa egin ere Gorka Lafuenteek. Hortxe dago, sakea noiz aterako dioten zai Iker Foronda. Ondo atera dio bigarren sakea Lafuenteek, atzera indartsu Hernaezek, errebote txarra ondo eraman duena Lafuenteek. Pilota hau ere errazeltzen da errebotera, hortxe du aukerakoa Iker Forondak, zer egin behar du, errebesez hartu, azpi-azpiti pilota atzera, azerantzun eman dion Lafuenteek. Hernaez berriro ere,
Ez da emozio faltarik, Olabe pilotalekuan. Jokoan, izen handiko torneoa dago. Eta partidua ez dago erabakita. Errebotea. Forondarentzat. Erantzuna, Endikak eman dio. Honek tantu zaila du. Eraman, pilota gaizto askoa Forondak. Eta atera egin zaio, bai? Saskitik atera egin zaio. Garbi asko ikusi ahal izan da. Pilotak nola botetxoa egin eta gero, pumpa egin eta gero, kanpora irten duen. Eta benetan penagarria, aukerakoa zuelako Lafuenteek, eta hotxe duzu, pilotak barrura egin du, gero kanpora, gero barrura berriro, baina horrek ez du balio. 33 eta 27, bi tanturen faltan dira, Foronda eta Hernaez beraz, eta hortxe, aurrelaria, oraingoan ondo atera du, erantzuna berriz, hau ere bikaina, pilota hormaren ondoan itxaziz. Endikak, 12. kuadrotik, pilota jarri, ederki asko gainera. Hernaezek, eta 34. Hernaez bera eta Forondarentzat beraz, tantu bakar baten faltan dira Foronda eta Hernaez. Hauxe lortu ezkero, txapeldun lirateke. Azken 3 urtetan, Garzia eta Irastorza, gaur egungo munduko txapeldunak lortu dute torneo honetan garaile izatea, eta haien urrengo izan nahi Forondak eta Hernaezek Ormabikoz bukatu nahi izan du partidua. Forondak eta alaxe lortu du, 35 eta 27, ondo merezita. Apizionatu mailako 11. nazioarteko torneoa Foronda eta Hernaezentzat. 383 pilotak jo dituzte 100 ordu bete eta 6 minututan. Hau etxek partiduak eman dituen datuak, eta hau etxek Foronda eta Hernaezen aldeko zalek adierazitako poza. Gure partetik ez dugu besterik eskaintzeko, futbola ate joka dugu. Zorionik beroenak Foronda eta Hernaezentzat, eta zuei agur bero bat. Eskerrik asko, Gasteiztik hurrengo batera arte. Iragarki egingo diegu tarte bat segidan, eta horren ostean futbola izango da nagusi hemen Kirolez Kirolen.